beste ikuspuntu batetik jorratzen dituelako gai horietako asko, eta uste dut herri honetan oraindik ere hain beharrezkoa den ikuspuntu hori ere ematen duelako argiak. Uste dut modu naturalean ere elkarlana egiten dugula, asterokotasunez, Zebrabidea magazinean, Arrosa sareak ekoizten duena, argiak tartetxo bat eukitzen du, landutako eduki guzti horiek ere irrati bidez zabaldu ahal izateko, eta bueltako bidea ere egiten dugu noizean behin argiak ere jasotzen dituelako eta zabaltzen dituelako Arrosa saretik egiten ditugun edukiak. Eta uste dut elkarlan hori oraindik oso beharrezkoa dela ere, medio independiente libreak, txikiak garelako hemen Euskal Herrian, asko gaudelako, eta uste dut elkarlan horrek ere ematen diolako osotasun bat, Euskal Herri mailako osotasun bat ere, lehen aipatutako gai guzti horiek lantzerakoan, eta gainera gure hizkuntza indartzerako orduan garrantzia asko daukalako.